Egunon eta ongi etorri Beatuz Gizarte Zerbitzuen Euskal Behatokiak antolatutako topaketa honetara. Gaurko honetan lurralde kohesioa eta belaunaldian arteko elkartasuna izango ditugu hizpide landa ingurunearen ikuspegitik. Esan bezala, gaurko Beatuz topaketa honetan, Oiuri Jauregi honetan, lurralde kohesioa eta belaunaldien arteko elkartasuna izango ditugu hizpide landa ingurunearen ikuspegitik. Eta jakinarazi nahi dizue saio hau grabatzen ari garela, eta ondoren gure YouTubeko kanalean eskuratu ahal izango duzuela, baita ere Behatokiaren webgunean, Beatuzetik antolatutako gainerako topaketekin batera. Hori dela eta gehiago luzatu barik hasiera emango diogu, eta horretarako lehenik eta behin gurekin dugu ongizateko sailburu orde, Ana Belen Otero. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko jardunaldi honetara etortxagatik eta azkenean gurekin egoterik izango ez duen sailburuaren eta ongizate sailburu ordetzako talde osoaren izenean ongi etorri topaketa honetara. Niretzat atsegin handia da, jardunaldi honetan parte hartzea izan ere, hainbat gogo eta egingo baititugu eta esperientzia partekatuko baititugu lurralde kohesioaren eta belaunaldi arteko elkartasunaren inguruan. Landa ingurunetik begiratuta gakoa dira bi gaiak. Landa eremuko despopulazioa bada erronka demografiko ekonomiko nagusietako bat. Errealitate horrek hainbat eskualderi eragiten die baita Euskadiko eta gure hiru lurralde historikoetako hainbat eremuri. Errealitate hori ertxiki lotuta dago pertsonen metaketa, baliabide mateketa eta aukerak hirietan metatzearekin batera gertatzen ari da hirietan, hiri inguruetan metatzen ari dira. Horregatik oso garrantzitsua da landa eremuetako despopulazioari heltzea. Landari begiratu ez ezik birpentsatu egin behar dugu lurralde oreka, belaunaldien arteko oreka eta bizimoduak ere. Eta zuzen ere gaur hemen bildu gara aurrera pausoak emateko bide horretan, ideiak, bideak pentsatzatzeko, gure lurralde kohesio eta bizi maila handiagoak izan ditzaten pertsona guztientzat. Non bizi diren, han aukera horiek izan ditzaten. Badakigu, bi faktore horiek, bi fenomeno horiek, txanpon beraren bi aurpegi direla. Eta horregatik begirada zabala behar dugu. Begirada hirukoitza soziala, ekonomikoa eta demografikoa baliatu behar ditugu. Ezinbestekoa da, oreka hori lortzeko, belaunaldien artean eta oinarrituz bai esperientzian eta bai aukeren banaketan, pertsona guztiak kontuan hartuta. Belaunaldi arteko oreka horretarako borondata behar da, noski, baina baita ere benetako aukerak sortu behar dira. Enpleguan, jarduera ekonomikoan, baina baita ere zerbitzuetan, pertsonen laguntzan eta komunitate sareen indartzean. Kide izateren sentimendu hori bultzatu nahi da, bai landa eremuan, bai hiri eremuetan, aitortuz espazio bakoitzak duen balioa. Horretarako, ezinbestekoa da taldeak bertan egotea eta bultzatzea erakundeen lidergotik elkarlan hori enpresekin, gizarte erakundeekin, komunitateekin, familiekin eta azken batean pertsona ororekin. Prozesu horietan diagnostiko errealistak behar ditugu abiapuntu gisa. Gaitasunak eta tokiko beharrak identifikatu ahal izateko eta eman beharreko urratsak diseinatu ahal izateko. Hala nola prestakuntza, enplegua, ekintzailetza, zerbitzuetarako sarbidea, laguntza jaso ahal izatea eta helburu batzuk ezarri behar ditugu berriak eta berritzaileak. Belaunaldien arteko oreka irizpidea jarraituz adinen araberako banaketa kontuan hartuta, eskuragarri dagoen errenta kontuan hartuta eta zerbitzuetarako eta baliabideetarako
oreka aintzat hartuta. Alderdi ekonomikoa, soziala eta demografikoa uztartu behar ditugu modu koordinatu baten eta modu jasangarri batean. Begirada berritzaile horrekin, gazteria, familia, adineko, migratzaile politikak sartzen dira tartean guztiek helburu beraren parte direlako. Euskal gizarte orekatuago, bidezkoago eta aukera handiagoko bat erekitza guztiontzat. Non bizi diren alde batera utzita. Populazio sustutzeko prozesua gelditzeaz gain, etorkizunera begirako metodologia bat bultzatu nahi dugu gure lurraldea indartzeko eta gizarte gisa ditugun loturak indartzeko. Soilik horrela lortuko dugulako gizarte kohesionatu hori izatea, Euskadi kohesionatu hori izatea, belaunaldi arteko elkartasuna izango duen hori lurralde guztientzat. Eta testuinguru horretan, gaurko topaketa honen bidez, ikuspegi hori landa eremura ekarri nahi dugu. Bertan dauden erronkei erreparatuta eta bertan dauden aukerei erreparatuta batez ere. Horretarako oso programa aberatsa antolatu dugu Europatik, akademiatik, tokiko esperientzietatik hitz egingo digute eta solasaldi ireki bat izango dugu. Gako baliagarriak jarri nahi ditugu mahai gainean eskualdeen garapen hori lantzeko belaunaldien arteko elkartasunaren ikuspegitik. Lehenik eta behin Inguna Litzban izango dugu gurekin islari, bera nekazaritza eta landa garapeneko zuzendaritza nagusiaren gizarte iraunkortasuneko unitate kopurua da, lider programan parte hartzen du, eta dakizunez tokiko garapenean lan egiten du, bizi kalitatea hobetzeko eta lurraldeetako jarduera sustatzeko, bertako baliabideak eta gaitasunak bultzatuz. Egunak izpide izango du, zer nolako ekarpena egiten duten, laguntza horiek eta neurri horiek, eta nola izan daitezken tresna gako bat, despopulazioari aurre egiteko eta belaunaldien arteko oreka bultzatzeko landa eremuetan. Ondoren, Nestor Berxier izango dugu gurekin, ekonomian lizentziaduna da, doktorea tokiko garapenean, Valentziako Unibertsitatetik dator bera, eta berak gizarte berrikuntza ikertu du lurralde garapena bereziki erreparatuz landa eremuei. Horrez gain, gizarte ekonomia, lurralde gobernantza eta gizatalde zaurgarriak integratzea landu ditu. Belaunaldien arteko harremanei buruz hitz egingo digu eta gizarte berrikuntzaren begirada horretatik hitz egingo digu. Ezinbestekoa da begirada hori, baldin eta irtenbide jasangarriak eta parte hartzaileak garatu nahi baditugu. Atsedenaldi bat izango dugu ondoren, eta ondoren ikusiko ditugu hemen egiten ari diren jarduerak. Hazi fundaziotik, labean proiektuari buruz hitz egingo digute, proiektu pilotu bat izan da, landa eremuetan, garatu da, Añanan, Enkarterrietan, eta beste zenbait eremutan, gizarte eta garapen sozioekonomikoa bultzatzeko berrikuntzatik. Hazi fundazioak bultzatu du, Eusko Jaurlaritzen sailaren laguntzarekin eta hainbat elkarteren laguntzarekin. Aukera izango dugu euren metodologia ezagutzeko, ikasi dutena ezagutzeko eta jakiteko zer nolako metodologiak eta urratsak jarraitu dituzten. Horrez gain eta amaitzeko mahai inguru bat izango dugu, lurralde kohesioari buruz eta belaunaldien arteko elkartasunari buruz, landa ingurunean kokatuta. Horretarako, hainbat ahots izango ditugu, Eskarmentu Zabalekoak, Maria Jesus Cordero, Landa Garapeneko Zentroen Konfederaziokoa, Jaione Sanz, Bi Consulting Rural Citizen ekimenetik eta Jon Fernandez bideak ehuntzen proiektutik. Ziur nago pertsona horien guztien ekarpenei esker, ikuspegi partekatua eraikitzen jarraituko dugula, Euskadirentzat eta landa eremuentzat etorkizun orekatua, bidezkoa eta kohesionatuagoa lortzeko. Eskerrik asko eta egun aberasgarria izan dezagun.